Bai, esaten nuen, gaur hemen gaudela askatasunei buruz eta eskubidei buruz hitz egiteko, eta salatu nahi dugu, oraindik ere, Mozal legea indarrean dagoela, zentsugabekeri bat dena, oroitu behar da badirela 8 urte hartutako konpromesua Mozal legea bertan bera usteko, eta legealdi honetan gehiengo bat egon denean eta bozkak egon direnean, batzuk, adibidez, gobernua babesten egon diren alderdiak, eta baita ere Eusko Alderdi Jeltzalea, saiatu dira aldatzen, erreforma bat egiten, baina hor utziz oso artikulu arriskutsuak direnak. Hor daude desobedientzia, autoritateari egindako errespetu faltak, eta baita ere, esan bezala, gomazko pilotak edo gomazko balak. Hemen daukagu, bala hoien biktima bat, hain geru, atarrabikoa, begi bat galdu zuena alako munizioa poliziak erabili zuenean, eta baita ere oroitu behar da Bilbon pertsona bat, Iñigo Cabacas, hil zela alako munizioaren gatik. Arriskutsuak dira munizio horiek, eta eskatzen dugu ahalik eta arinen debekatzea munizio arriskutsu hori. Era berean, gobernuak mantendu nahi zituen beroak egindako kanporaketak, kanporaketa sumarioak, Zeutan eta Melillan egiten direnak, eta hori neurri horrek argi dago nazioarteko legediaren aurka erabiltzen dela, eta eskatzen dugu ahalik eta arinen bertan bera ustea. Horregatik, gure konpromisoa da hurrengo legealdian saiatzea Mozal legea bertan bera usten, derogatzen, guztiz erreformatzen, baita ere, aipatutako artikuluak, zeren egindako saiakera, deskafeinatzeko saiakera, esen zintzoa. Ikusi genuen nola gobernua babesten dituzten alderdiek esan zutela, derogatuko zutela, ez dute hitza bete, eta azkenean saiatu ziren aldaketa light bat egiten. Gure esku badago, berriz ere esaten dut, derogatuko dugula, guztiz erreformatuko dugula. Eta honekin amaitzen dut, eta bel posoetare pasatuko diot hitza. Eskerrik asko.